eta hunkigarri hauen ostean, erritmo pizka batekin, erritmo gehiagorekin hasteko garaia dela uste dut. Eta horretarako, klase bakoitzak, klase bakoitzak ez, gure klasekoek, bigarren beko ikasleak. Oberenak. Ez dugu astirik izan zerbait antolatzeko, ikasle honenak garenez, orain arte ikasten aritu garelako bakarrik. Ez dugu zer antolatu, tamalez, baina ez kezkatu, beste klasekoek gauzak oso politak eta interesgarriak antolatu dituzte, eta ziur nago ez duzuela gure utzuenean abaituko eszenatokian. No os queremos insistir más y damos paso a las alumnas de segundo A. Igotzen diren bitartean, esatea, gero, bigarrentzeko taldearen txanda dela eta gauza oso berezi bat egin dutela, eta ez izugu ez aurrera. Eta ez talo bero bat, ikasle hauentzako.